Pedro Azpiazu, ekonomia eta ogasuneko sailburuak, Rousseau horren bilerekin jarraitu du gaur Parisen. Iñaki Barredo, Europako ekonomia eta funtsetako sailburu ordearekin, Arantza Larrauri, finantza politikako zuzendariarekin eta Jordana Burgoa, gabinete eta koordinazioko buruarekin batera. We have a part of green, but our competencies as much more going to the social part. Gaur da bigarren eguna, gauzena inbertsorearekin, gure bonoa esplikatzeko, gure herriaren eta gure ekonomiaren karakteristika esplikatzeko, eta zenbat inbertsio, zenbat diru lortzen dugun Europa mailan, ez? Atzo ginen Londresen, gaur gauz Parisen, oraindik inbertsio batzukin egon behar dugu, baita egon gara, beste talde bat eduki dugu Alemanian ere, eta uste dugu inbertsioaren ideia nahiko ona dela, gure bonoari kontutan hartuz, eta espero dugu, dirua edukitzea eta presio honean. Bestalde, Azpiazu sailburuak eta bere taldeak Eusko Jaurlaritzak Parisen duen ordezkaritza bisitatu dute gaur goizean. Eta Euskadik Frantziako hiriburuan duen ordezkaritzarekin topaketa atsegina izan dute bertan.